Carmelo, Iraia, Bidaia bat, gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierni, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Lierni, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
Arratzaldeon ikusentzulezarien guzti hori Lezamatik, arratzaldeko 6:10 minutu dira, eta hementxe gagoz, Lezamako instalazioetan, zeueri atletiken entrenamentua, edo entrenamentu horren lehenengo 15 minutuak erakusteko prest. Badakizue, partidu bezperan, partiduaren aurreko egunean beti, hementxe izaten gareala, eta gorko egun honetan be, hementxe gagoz, eguraldi bikain honegaz Lezamako instalazioetan. Bihar da partidua, atletikek eta Ibarrek Samamesen jokatuko da dena, gaueko 9:00 lauren gitxiagotan izango da partidua, eta barrio be derbia izango dugu San Mamesen. Ia atletikek bolada honegaz jarraitzen dauan, kondutan izan da aurreko jardunaldian etxetik kanpora Hueskan irabazi ebala, utz eta bat, eta atletikek sailkapenean bizar seguruenik irabazi ezkero, helburuak aldatu edo behintzat lasaitasun handia hartungo leukela. Decía que muy buenas tardes a todos y a todas. Son las 6:11 minutos y estamos aquí en las instalaciones de Lezama porque enseguida pronto comenzará el entrenamiento del Atleti. Aquí solemos estar siempre en víspera del partido. Mañana el Atleti juega contra el Eibar en San Mamés. El partido se jugará en San Mamés a las 9:15 de la noche. Y el Athletic con la intención de ganar, obtener 3 puntos más después de haber logrado la victoria en la última jornada en Huesca 0-1 y así poder mirar hacia arriba en la tabla clasificatoria. Bueno, bortxe ikusten duzu jokalariak urtetan, Guruzeta, Unai Simón, San José, Raúl García eta Jago Herrerin dagoz, momentu honetan zelaian. Gaizka Garitano eta prestatzaile fisikoape laster baten urtengo dabe dinen moduan, beraz ondino bost jokalari, eta ikusiko dugu ia ez Patxi Ferrire da, ez da Garitano, bigarren entrenatzailea Patxi Ferrire da, prestatzaile fisikoagaz batera, eta dinogun moduan ikusiko dugu ia ze bajak dituen Gaizka Garitanok biharko partiduari begira. Azteko seguruak Aritza Duriz eta Inigo Lekuren bajak izango duguz. Ia Aritza Duriz, apurka ja sartzen duan eta urrengo partidurako ez dakite helduko dan, baina ia emetik eta bi jardunaldirako jokatzeko moduan dagoan Donostiarra eta Inigo Lekueren kasuan be, lezino gogorra eta lezino larria izan ostean, taldekidekaz be apurka sartzen joango da. Hementxe jarraitzen dugu itxaroten, jokalariei, entrenatzailea hasteko, eta antxe datoz gainontzeko jokalariak Gerai, Dani García, Unai, Mikel Rico, ondi urrun dagoz eta ez dut ondo ikusten, Córdoba, barri begoratuko dutaz, hortxe datoz Gerai Álvarez, Dani García, Unai, Óscar de Marcos, Córdoba, Alex Remiro, Mikel Rico, Ibai Gómez, Gaizka Garitano entrenatzailea, Ander Kapa, Iru atezainen entrenatzailea, Kenan Kodro eta Mikel Valenciaga. Horrexe dira datozenak, oraintxe bertan. Eta hane atzerago, Beñat Etxebarria eta Markel Zuzaeta, orain eskailerak bajatzen. Hotxe Arratiarra eta Eibartarra, eta ondino, anatzean, Iturraspe, Iñaki Williams, Inigo Martínez, eta Unai Núñez, gehi Iker Muniain, azkena, azkena ez da, beste bat atorratzetik, Juri Bertxitxa, eta beraz nik uste dut ja jokalari guztionekaz ja dano batera dauzela, Gaizka Garitanogaz batera. Zeira eloren gitxagotan izan dabe bideoa, eta 20 minutu bideoan izan ostean, hortxe dozu ez jokalariak, bideoan izan ostean orain entrenamentua hasiko dabe. Orain hasiko dira ja, beroketa saioak egiten, lan fisikoa landuko dabe.
eta emoten dago hasiera baten, baja bakarrak Bizarko eguneri begira, Bizarko eguneri begira, dinogu moduan, Aditza Duriz eta Inigo Lekue izango dugu zala. Emoten dago gainontzeko jokalari guztiak, bihar deialdian sartzeko moduan egongo direla. Barrio begoratuko dutzugu, nortzu dago zaren entrenamentuan, hortxe, eskerretik eskumela zite Oskar de Marcos, Beñat Etxebarria, Ibai Gómez, Guruzeta, Iturraspe, Unai López, Iñaki Williams, Ander Kapa, Markel Susaeta, Valenciaga, Kapa, Iñigo Martínez, Iker Muniain, Geray Álvarez, Yuri Bertxitxe, Mikel San José, Mikel Rico, Raúl García, Córdoba, Kenan Kodro, eta egalean dauena Unai Núñez da. Beraz, zorreixe dira, gaur entrenamentuan dagozan jokalari guztiak. Bueno, ikusiko dugu, ia Bizarko partidari begira, nortzuk sartzen dituen deialdian, badinot, bolada oso honean heltzen direla, bai Atletik eta bai Eibar taldea. Atletikek azkenengo jardunaldian irabazi eban Hueskan, utzeta bat, Raúl Garziak penalti sartutako golari esker, eta Eibar taldea be esan behar dugu bolada oso honean datorrela. Jose Luis Mendilibarren taldeak puntu asko atara dauz azkenengo jardunaldi honetan, eta partidu Bizar oso gogorra izateaz aparte, sailkapenari begire be, bai talde batentzat edo bestarentzat, irabazten dauenarentzat, oso interesgarria izango da. Sailkapena gogoratuko dugu, lehenengo mailan sailkapena zelan dagoan, gogoratuko dugu Atletik momentu honetan nondino sailkapeneko erdialde horretan dagoala. 11. tokian dago Atletik, 30 puntugaz, eta Eibar taldea bolada honean jokatu ostean, Atletiken inguruan dago 10. tokian hain zuzen be. Hortxe ikusten dugu Atletik 30 puntugaz, 24 partidu jokatute, 6 irabazi dabez, talde edo mutil zurigorriek 12 bardindu eta 6 bardindu. Eibar taldea, postutxo bat gorago dago, 10. tokian, 31 puntugaz. Beraz, puntu bateko aldea dago, Atletik eta Eibarren artean, espero daigun, itxaron daigun, bihar Atletikek Eibarre baino, puntu 2 gehiago izatea, horrek esan gure dau, Bizarko partidua, Bizarko derbi Atletikek irabazi egin dauala. Beti be partidu gatxak izaten dira, eta guk Atletikek eta Eibarrek, edo kasu honetan Eibarrek eta Atletikek jokatutako partidu bat gogoratuko dugu. Partidu hori Ipuruan jokatu zan, Atletikek garaipena lortu, urte batzuk atzera egingo dugu, Eibar Atletik partidua ikusteko. Esango dizuegu, Maniz Mandiolak, Xavier Irureta jarri du atepean, atzealdean Raúl Gainan, Añibarro, Balin eta Bingen Erdozia, joan zen astekoa, zelaiardian Txiki Lombraina eta Albistegi, eta gero Cuevas, eskuialdetik, Lago Junior, Altuna eta Souto Goiarriz, Aitor, Fernandez jarri du atepean, Eibartarra bera, atezaina, atzealdean Eneko Bobeda, Xabi Etxebarria, Borja Ekiza, Saborit, Galder Zerrajeria eta Ales Quintanilla Euskarri lanetan, Adrien Goñi, Igor Martínez, Mentxaka eta Goian Etxaniz. Ordezkoen aulkian geratu dira Iturrioz, Medina, Rollo, Eraso eta Regero. Orantxe puntu gehien poltsikoratuta daukan taldea, datu garrantzitsua benetan. Liderik sendoan aukera izan dezake Atletik Bek, hor falta egiten saiatu da alare aukera Etxaniz zentza, Jaurtik eta Xabi Iruretaren eskuetara. Haze aukera izan duen. Leia area barruan, atera du ez da baloitxarra, Ales Albistegi ikutzera iritsi da, atezainak ikutu. Pilartxo eman dio Iruretari, honek Gainanekin jokatu du. Begira, nola nahastu diren, aukera izan dezake De La Fuenteren taldeak pase atzea ardirak eta Xabi Iruretak atera du, bai? Azte gelditu da. Bai, gainera beraso baten hasi da, baloi atezainari, berriz atezainari, eta begira, hortxe pase atzera, errematea ezkerrez. Kutu egiten du. Ez da Balineko Añibarro den, hor Balin. Usten dut, eta horrek nahastu du, bai? Hartu eta arriskoa sortuko zuelako, bestela.
Gainan, atera du Raul Gainanek. Errematea, Aitor Fernandezek, Cuevas, kanpora errematea. Haze aukera. Eibartarren aukerarik onena. Berak egingo du jaurtiketa, esian lau gizon jarri ditu Xabi Iruretak. Hortxe, jaurtiketa Adrien Goñik, gutxigatik kanpora. Oso gutxigatik. Lehen zatia bukatzeko, goian ipini du Xabi Iruretak. Quintanillak buruz moztu, gainan, ez du aukerarik emango. Txistua jo, bukatu da lehen zatia, baina laguntza du, berarentza da baloia. Zer egiten duen honek, aurrera jarraitu du, Quintanilla bere gainean, oso ondo atera da Txiki Lonbraina. Pasea Barrutik Altunari, area barruan da Altuna, Jaurti, atezainak kornerrera. Eta Bingen Ardozia izango da jaurtiketa egingo duena seguraski. Esia nahiko gertu, hor da Bingen, jaurtiketa, kanpora. Balinek moztu buruz, Carlos Ruben, kontrolean gaizki. Eta begira aukera paregabe izango du, Igor Martínezek Jaurti, baloia barrura. Atletiken gola 73. minutuan, nundik etorri den. Baloia urrundu egin dute atzealdean bilbotarrek, haze hutsa. Ez zegoen jokoz kanpoko posiziorik, behintzat ez du Marrazainak banderatxo altxaltu, egia esan denak ez ustean edo harrapatu gaitu. Baloi horrek eta bakar geratu da Igor Martínez Iruretaren aurrean. Huts eta bat, Eibartarrak zelaian ikusten ditugu, bata bestiari begira. Azkenean, dute ezer ulertzen. jokoz kanporik ez dago. Eta hirugarren aldaketa Manisek. Baixe da, bai. Ez dago, ez. Eta lo harrapatu dituzte. Balin geratu Ni da uste Balin gelditu dela, Añibarrok eta denak atera dira eta berak gelditu da atzean. Eta baloi askotan tonto batean lantzen dira jokaldi politak egin, ikutu, ez dakiz zer eta begira nondik etorri den aukera. Hortiketan indartsuak askonek. Txiki Lonbraina, baloia area barrura, erdiak eta ona, buruz errematea, Aitor Fernandezen gelditu bikaina. Lehen komentatzen guna faltetan da oso arriskutxo izaten dela, eta hori da, ez? Berriro errematea eta kanpora, berriro aukera oso ona, atepetik atera du gara. Binzene karterako du kornerra, baloia gora, abantaia hor atezainarentzat, ikutu du aldaratzea Ibarrentzat. Berriz ere baloia barruan sartu dute, hor da Bingen, ondo jetxi du, Raul Gainan, pasea barrura, atzelariak Etxebarriak urrundu, berriro Bingenek buruz baloia barruan, beste saiatuko dira. Bukatzen duen, ira. Ara, ez du aukerarik eman, baina oraindik bete gabe zegoen, laugarren minutua bitxia. Bukatu da partida Ipuruan, Eibarrek huts, Atletik Bek bat. Bueno, hementxe jarraitzen dugu Lezamako instalazioetan, Atletiken entrenamentua eskaintzen, Bizarko partioari begira, Atletik eta Eibar aurrez aurre Bizar, Samamesen, gaueko 9 lehen gitxiagotan. Atletikek eta Eibarrek Ipuruan jokatu eben joaneko partidua 9. jardunaldian, urriaren 21 izan zen partidu hori, Eibarrek bat, Atletikek bat amaitu zen partidua. Samamesen, igazko denboraldian jokatutako partiduan, 21. jardunaldian izan zen, urtarrilaren 26an, Atletikek bat, Eibarrek bat amaitu zen partidua. Eta Ipuruan, aurreko denboraldian jokatu den partiduan, Atletikek kutzeta bat irabazi eban, 2. jardunaldian jokatu zen partidu hori. Beraz, estadistikak ikusike, Atletikek partiduak, Eibarren kontrako partiduak edo irabazi edo bardindu egin ditu. Ia Bizar, bolada horrek jarraitzen dauan eta barriro be Atletikek partidu irabazi eta selkapenean gora egiten dauan. Decía que el Atleti y el Eibar jugaron el partido de ida en Ipurúa. El encuentro finalizó con un empate a 1, Eibar 1, Athletic 1. Fue la jornada 9, el 21 de octubre. La temporada pasada, el año pasado en San Mamés, el partido fue un 26 de enero en la jornada 21. El Atleti empató a 1 contra el Eibar en San Mamés, y en Ipurúa el partido fue en la jornada número 2, un 27 de agosto, el Atleti ganó 0-1. Eta Atletikek San Mamesen jokatutako azkenengo 5 partiduetan, 2 irabazi dauz
talde zurigorriak beste 2 bardindu eta 1 galdu. Garaipenak Atletikek 1 Betisek utz eta Atletikek 2 Sevillak utz. Bardinketa 2 Bartzelonaren kontra San Mameseko azkenengo jardunaldian, Atletikek utz, Bartzelonak utz, eta Atletikek 1, Valladolidek 1, eta galdu, kopan, galdu eban Atletikek Sevillaren kontra 1 eta 3. Decía que en los últimos 5 encuentros disputados en San Mamés, el Atleti ha cosechado 2 victorias, 2 empates y 1 derrota. Las 2 victorias fueron contra el Betis 1-0 y contra el Sevilla 2-0. Los 2 empates fueron contra el Fútbol Club Barcelona, empate a 0, el último partido disputado en San Mamés, y el Atleti 1, Valladolid 1, el 22 de diciembre, y la única derrota de los últimos 5 encuentros disputados en casa fue contra el Sevilla 1-3, partido correspondiente a la Copa del Rey. Eibarrek etxetik kanpora, azkenengo 5 partiduetatik ez dau irabazi partidurik, 3 bardindu dauz eta 2 galdu. Bardinketak Sevilla 2, Eibar 2, Leganés 2, Eibar 2, eta Betis 1, Eibar 1. Eta galdutako partiduak Bartzelonak 3 Eibarrek utz eta Raio 1 Eibarrek utz. Bueno, Bizar badakizue ganera beste gonbidatu berezi bat izango dela San Mamesen. Aurreko jardunaldian Kerman Lejarraga boxeolari izan zen. Bizar, Igor Anton, Galdakoko txirrindularia izango dugu. Bueno, hortxe gagoz, Atletik rondoak egiten, hortxe ikusten duzu rondo horretan, Unai López, Íñigo Martínez, Córdoba, Kenan Kodro, Guruzeta, Unai Núñez, Gerai Álvarez, Dani García eta Yuri Bertxitxe. Beste horretan, Mikel Rico, Mikel San José, Iker Muniain, Raúl García, Óscar de Marcos, Iñaki Williams, Markel Susaeta, Beñat Etxebarria, Ander Iturraspe, Ibai Gómez, eta erdian Valenciaga eta Raúl García. Errondo egiten dagoz. Eta hor txatezainak ikusten dozu ez bestaldean, 3 gaz batera, Iago Herrerin, Alex Remiro eta Unai Simon. Hortxe ikusi dozu ez atezainak. Bueno, entrenamentuan jarraitzen dugu eta une batetik bestera ja agurtzen joango gara. Gogoratu hori bai, martxoaren 18-tik 22, BBK sala horretan, Thinking Football Film Festivala izango duzuela, beraz, batan batek, eta emoten bintzat itxura oso ona daukola, batan batek ikusi gure badau, martxoaren 18-tik 22 aukera dozu. Decía que del 18 de marzo al 22 de marzo se celebrará el Thinking Football Film Festival en la sala BBK de Bilbao y bueno, por lo tanto, si a alguien le interesa ese plan, un plan bonito, como no, tendréis la ocasión, perdón, como comentaba, del 18 de marzo al 22 de marzo. Bueno, bortxe izan duzu, martxoaren 18-tik 22, Thinking Full Film Festivala, joan gure badozu. Bueno, beste barik, Lezamako instalazioetatik, hemen txamaitu behar dugu, Atletik errondoak egiten,
Gogoratu, bihar gaueko 9:00 laurden gitxegotan San Mamesen, Atletik Eibar izango duzuela. Beste barik, eskerrik asko eta upa Atleti.